Estua lan erreforma kongresura iritsi aurretik igandean bertan manifestazioa daude deituta Euskal Herriko 4 hiriburutan, Euskal Herriko gehiengo sindikalak deituta, eta beraz izango dugu ere, noski, mobilizazio horren berri, eta horren inguruan aritzeko ere, besteak beste gurean daukagu, elkarrizketaren tartean, Iban Mitxel Lakuntza, ELA sindikatuko idazkari nagusia. Halaxe bain nerea, eta badirudi negoziaketan parte hartu duten eragile desberdinak, eta orain Espainiako kortetara begira jarritan dauden alderdi politikoak ere testu horren inguruan eragin nahian dabiltzala, batzuek ez dutelako nahi koma bakar bat ere aldatzerik, eta beste batzuek aldaketak nahiko lituzketelako, astebete baino gutxego falta da konbalidaziorako, lege dekretu bidez haren konbalidazioa egiteko ala egiten baldin bada beintza formula hori baldin bada hautatu otsailean 3an gertatuko litzateke, lege proposamenaren bidea luzeagoa da, dakizuen bezala, baina gero eta denbora gutxego falta da, kontua atzera hasita dago, aspaldi, eta momentuz behintzat ez da ikusten akordiorako edo gehiengoetarako bide oso argirik. Mitxel Lakuntza, ELA sindikatuaren idazkari nagusia, egunon ongi etorri Euskal Telebistara. Egunon, Iban. Eta zuek orain manifestazioa deitu duzue, holau behintzat bai, Euskal Herriko hiriburuetan iganderako eguerdirako, baina nola eragin dezake Euskal gehiengo sindikalak kontu honetan guztian negoziaketan parte hartu espaldin badu? Bai, mobilizazioa deituta daude bai Euskal Herrian, Galizian eta Katalunian ebaiaz. Bueno, gure ustez hasieratik egin dugun irakurketa oso kritikoa izan da. Ez, hasieratik aurre ikusten genuelako nola bukatu zezaken guzti hau, ez? Eta hasieratik esan dugu, hemen patronalari beto aukera ematen baldin bazaio, patronalak erabakiko du. Eta patronalak erabaki du hemen lan erreformarekin zer egin nahi duten. Hori da pasa dena, eta erabaki dutena da lan erreforma ez indargabetzea. Zer egin dute? Parte bat da aldatu dutena, baina oso ekarpen eskasea da kontratazioetan eta ultraaktibitatean funtsean. Eta truke lan erreformaren gainontzeko gai guztietaz ez aldatzearen truke. Hori da gutxi gora bera pasa dena. Orduan, gu kritikoa gara bai edukiarekin, ez dagoelako aldaketa nabarmenik, ez delako kaleratzen inguruan ezer aldatu, ez norbanakoen kaleratzetan, ez da despido kolektiboetan, eretan, eta alakotan. Malgutasun, enpresek duten malgutasunak. Rajoik eman zizkien enpresei aukera guztiak egiteko nahi zutena. Txandak aldatzeko, kategoriak eta deitzen dena malgutasun guzti hori horren aukera. Ez da bestalde ere bai, hemen ez zaigu konpontzen, Euskal Sindikatuak daukagun aldarri bat. Hemengo hitzarmenek lehentasuna izan behar dutela. Berez, hemen dago hausnarketa bat edukien aldetik, ekarpena edo dekretu horren balioa oso eskasa eta kaskarra delako, eta gero beste bait formak, nola egin duten bidea hemen, bidea nola egin den. Eta hemen gogoratu behar da, bai PSOek eta bai Unidas Podemosek beraien programetan hori zer emazetela, lan erreformaren indargabezea, horrekin joan ziren hauteskundeta. Eta ze pasatzen da, hauza bat eskuinak egiten ez duena, eskuina agintera iristen denan beraien programa betetze dute. Ezkerrak aldiz, kurba guztiak hartze ditu, gero ez betetzeko. Berez, lehendabiziko gezurra ez dute bete beraien programa. Eta gezurretan ibili dira, behin eta berriz, ministroa Yolanda bera ere, behin eta berriz aritu esanez. Indargabetuko dugu lan erreforma. Behin eta berriz, eta hori ez da buruan zutena. Berez, ez dute beraien hitza bete, gezurretan ibili dira. Eta egin dena da, mai batean, elkarrizketa mai hortan, patronala eta UGT eta komisionesekin esertzen dien horietan, edukia utzi. Eta horrekin hartu dute, esan dute, dekreto bat egingo dugu, eta gainera hau ezin izango da eztabaidatu. Baina horri balio ematen dute, alegia, elkarrizketa sozialaren balio azpimarratzen dute behin eta berriz. Alegia, eragile desberdinak ados baldin badaude, orain Espainiako gortek zer esan behar dute, hemen baldin badaude sindikatuak, hemen baldin badago patronala, hemen baldin badago gobernua ere, zer esan behar du, gainontzekoek? Nahi, normala iruditzen zait patronalak horri garrantzi ematea. Beraiek agintzen dute hor, eta, nolabait ere, beraien neurrira egindako mailak dira. Ez dudan ulertzen da, hemen, UGT eta komisionesek hartu duten papera. Hauek ere, gurekin 2012an, greba bat egin zutelako guk deituta, eta gero beraiek atxikitu zian, lan erreformaren kontra, Rajoiren lan erreformaren derogazio askatzeko. Beraiek ere aldatu dute, ontzat eman dutelako, bakarrik lan erreforma horren zati bat aldatzea besterik ez. Berez, ulergarria da, patronalaren posizioa,
Beraiek, patronalak hemen ez zeukan ezer galtzeik, maioetan. Rajoiren lan erreformak aukera eta potere guztia ematen zirako. Orduan beraiek zergatik nahi dute lan erreforma indargabetzea. Ez dute inongo asmorik, eta hori da lortu dutena. Eta horregatik da, Rajoik esaten duenean funtsean, ez dela beraren lan erreforma aldatu hortaz ari da. Rajoi berak esan du, Nik gaur bertan komisioneseko idazkari nagusia Unai Sordo Bozento taldean irakurrita edo atzo Radio Euskadin Pepe Alvarez bera UGTren izenean entzunda, deia zuei ere egiten dizuete. Nola esan dezakezue ezetz? Nola onartu dezakezue? Nola izan dezakezue nahiago 2012ko marko hori? Bere horretan gelditzen baldin bada orain kontratuen mugagabetasuna ekarriko duen, lehenengo gunetik ekarriko duen lege testu hori baino, edo nola ultraaktibitatea aintzat hartzen duen lege testu hori baino, hori nola duzuen nahiago? Hain zuzen ere, aldatu nahi dugulako, beraiek aldatu ez dutena. Eta beraiek ontzat eman dute bakarrik zati txiki bat aldatzea. Eta guk esatu dute ez, gu ginen tokian gaude. Guk eskatzen duguna da lan erreformaren indargabetzea. Beraiek esplikatu beharko lukete, zergatik aldatu duten iritziz. Eta zergatik eman diote patronalari eskatzen zuena. Eta zergatik Garamendik CEOeko buruak esaten du oso pozik daudela lan erreforma honekin. Eta esaten dizun bezala, zergatik Rajoik esaten du lan erreforma hori ez dela aldatu. Eske funtsean planteatzen dutena da, ontzat ematea Rajoiren erreforma horren zatik nagusiena. Hori da planteatzen dena hemen. Hemen ez gara hitz egiten ari lan erreforma horren derogazioaz. Eske ontzat ematen da. Eta hori onartzen baldin badagola, guk esatu okerrago egongo garela, batez ere aldarri horri ja uko egiten zaiolako. Zer UGT komisionesek, Podemosek eta PSOek ja aztutzat emango dute. Baina, lakuntza jona, momentu honetan dirudi egiten diotela uko, ze hor beste irriste egiten duten beste mezu batzuk ere badira. Yolanda Díazek berak atzo Katalunian, eta Radio Euskadin ere bai, Pepe Alvarezek esaten du, 2 urte falta dira oraindik ere legaldia ixteko. Eta hau da lehenengo pauso bat. Eta gero etor litezke gehiago, desberdinak, edo harago joan gaitezke. Horretan ez duzu ezuek sinisten, hor promesa bat egiten du, edo asmo bat behintzat erakusten du. Nola baitere, gobernu programa bat aintzat hartuta egiten den promesa bat da, horretan ez duzu sinisten? Zer nahi duzu esate, gauza serioa delako, bestela farregura eragite alako saldiek, zeren promesetaz hitz egiten nahi dira. Zeintzuk, beraien programa betez dutenak. Ezin izan dute ezer ikutu, behintzate ardatz nagusi horiek ezin izan dute, edo ez dutena izan indargabetu, eta orain lortu zutena posible izango da hemendik hilabete batzutara, jakinda ere hemen akordioa patronalarekin egin dena, guk hasieratik esan genuen. Ez da sinisgarria esatea, lan erreforma indargabetuko dela patronalarekin. Hoi, ez da sinisgarria, patronalak ez duelako zer galdu nahi, orduan ez du hitzarmen hori sinatuko, ez? Eta gauza bera pasatzen da orain. Gobernuaren aliatua zein izan da. Ez dira izan orain EH Bildu, RC, BNG, KUP eta bere ohiko sozioak aukeratu dute patronala. Eta patronalarekin egin dute lan erreforma hau, eta gainera esan dute hori lehen esaten genuen batzara. Hitz egindakoa, adostutakoa ezin da ikutu, oso demokratikoa. Ez? Eta zuk esaten zuen bezala, hemen elkarrizketa soziala UGT komisiones eta patronalak erabakitzen dena parlamentuaren gainetik. Eta beste alderdia ize aukera uzten zaie. Oso kezkagarria da hori, diote edukiaren aldetik eta hartu duten bidea eta egin duten ibilbidea. Eta datozen urteetan eta legaldia bukatu aurretik bestelako aldaketaren bat etor baliteke, barka, ez duzu uste patronala bazter utzita egin litekeenik? Ez da hori sekula gertatuko alegia? Ez dut uste inongo asmorik dutenik patronala alboratzeko. Begibistan dago hemen aliatuena eta hemen pausoak eta honen martxa erabakitzen duena patronala da. Begibistan da, gobernua noraino iritsi den. Jakinda ere, nolaitere kolokan jartzen ari dela bere estabilidadea, bere ohiko sozioekin, nolabaitere tensio bat jarri duelako gai honen inguruan, ez? Berez, pentsatzea orain posible ez dena, posible izango dela hemen 6 hilabetetara, hori fikzioa da.
Baloratu beharko da lege honi ezezko emateak zer ekarriko duen ere, ez? Ekarriko duen 2012ko markoan geldituko garela beste auskalo zenbat urtez, edo zuek bestelako esperantzaren bat baute daukazuen, bestelako marko bat eraikitzen hasteko abia puntua izan litekela. Zer da realistagoa? Guk ezezko botoa eskatu dugu, eta Euskal Alderdi Jeltzaleari eta EH Bilduri hori eskatu diegu. Eta esan digu, hori da aukera eraginkorrena lan erreforma indargabetzeko. Egungo dekretoa onartzen baldin bada, galduko da itxaropen hori. Nola baitereia bide bat amaituko delako. Ez? Eta guk esaten diguna, hemen badago, dekreto berri bat egitea, Alderdi Popularra iritsi zenean, zenbat egun behar izan zituen lan erreforma egiteko, 50 egun. Hauek ordea 2 urte zibilia hemen negoziatzen. 2 urte iristeko iritsi garen puntura, Orduko esatu hemen badago, boluntate politiko hori baldin badago, eta hasieran eta legealdiaren hasieran ala esaten zuten, eta hau zen, nolabait ere, Espainiako ezkerra eta alderdi soberanisten inguruan zegoen adostasun bat. Lan erreforma hori indargabetu zela. Eta hori da hautsi egin dena, beraien hitza zutelako bete. Eta kontu politikoa, boluntate politikoa kontua da. Eta hemen dekreto hori ez baldin bat ateratzen, 50 egunetan indargabetu daiteke lan erreforma hori. Esan diazu, harremanak izan dituzuela sindikatu abertzaleok, alderdi abertzaleekin ere, EH Bildu eta EAJarekin, azkenen orduetan izan da harremanik eta jakin duzuen negoziaketak nondik nora doa zen, edo zer eskaini dieten, edo nondik ari diren eragiten Espainiako gobernutik akordio bat egon dadin Espainiako gorteetan, zer diote alderdi horiek? Bueno, esango nuke publikoki esaten dutena, eta uste dute gaur bertan ditugula bilerak, eskatu genituelako, honen bueltan sakontzeko, baina publikoki esan dutena. Gu ez gaude ados EAJak hartu duen erabakiarekin, beraiek bakarrik parte batean jartzen dutelako fokoa, ez? Guretzako arazo bakarra ez dira, hemengo hitzarmenen lehentasuna, estatuarekiko. Guretzako hemen arazoa da lan erreforma osoa, ez? Berez hori hala esan diegu. Eta EH Bilduk publikoki esan duena da, hitzartuta zutena bete behar dela, eta koherentea da. Hemen akordi bat zuten, Unidas Podemos eta PSOErekin, lan erreforma indargabetzeko, ez? Eta normala da, eta koherentea da, eta atzo ikusi genuen agerraldi horrekin bat dator, eskatzea, hori, diot, hitzartutakoa betetzea, eta behintzat ustea bide bat negoziatzeko. Ez aielako ere uzten bide bat negoziatzeko, ez? Da nik uste dut, guk arrazoi ugari dauzkagu neze bai, haserre egoteko, beraiek ere bai izan beharko lituzkela. Tokian tokiko itunen, lan hitzarmenen lehenesteari dagokionen hori delako, baita ere gai nagusitakoa, izan EAJ, izan EH Bildu aipatzen dutena, ezta? Atzo, esan bezala ITV Median Pepe Alvarez ere izan zen UGTren idazkari nagusia, eta kontzeptu berri bat edo sartu zuen, ez? Esan zuen gaztelaniaz, baina negoziazio kolektiboaren lege berria etorriko omen dela. Alegia, Yolanda Díazek dioen hori, datozen 2 urteetan etor litekeen esparru berri hori edo aldaketa berri horien artean egon liteke negoziazio kolektiboaren lege berria. Aintzat hartzeko, pentsatzen du tokiko lan hitzarmenak estatukoaren gainetik eta desestatalizazioak gerta dadin, ala galdetu ziotelako. Zu bakizu zer den, hau? Nondik nora etor liteke, hau? Ez dakit zer den hori. Eta ez dakit berak ere dakien zer den hori. Guk dakiguna da orain aukera badagola, eta lan erreformaz hitz egiten denean, hitz egiten da langileen estatutu eta 83 artikula eta 84 artikuluak dira. Eta bi artikulu langileen estatutuan. Bai, langileen estatutuan. Eta oso, diote, esaldi bada. Ez? Eta guk behar duguna da hori, hemengo hitzarmenek lehentasuna izan dezaten, berme juridikoak. Horiek direla aplikatzen direnak eta inor kolokan jartzen ez dituenak. Eta orain hastea berriz ez dakit hori, promesa oikin edo alako gauzekin guretzako ez da serioa. Ez da serioa aukera bertan dagoelako eta egun dutelako aukera egiteko eta beraiek egon dia mailan. Eta esan digute, eta esango nuke ere bai, honen oztoporik nagusiena ez diela behik izan, eta nek badakigu patronala izan dela hemen, marra gorriak jarri joenak, eta patronalak agindu du prozesu hontan hasieratik bukaraino. Eta patronalak ez du nahi hontan, eta ideologia espainol batengatik, ideologia zentralista batengatik, ez dutena nahi da, onartzea, hemengo hitzarmenak lehentasuna izan behar dutela.
Lan erreformaren gai hau iztaldera eta nolabait ere ematen du. Igandeko manifestazioen aurrekari moduan edo, atzo lab sindikatuak barkatu, ekintza bat edo egin zuen, adegiren egoitzan, Donostiako egoitzan sartu ziren adegiren baimenik gabe, adegik berak esan du, nolabait ere asaltoa, violentzia eta mehatxoak erabiliz sartu ziren. Zuze balorazio egiten duzu gertakari horrena, hemen iruditan ikusten ari garen gertakari horrena? Bueno, labi galdetu beharko zenieke hori, laben ekimen bada, ez gaude ados, eta gure kultura politikoan ez daude alako gauzak egitea, baina uste dute galdera hori labentzat dela. Kontu gehiago laguntza jauna, konsumo prezioen indizearen igoera historikoa, esan genezake, gertatu dela 2021 urtean, asko energiaren kostuari lotua egongo da, baina uneko 6 igo da behintzat, ez? Eta horrek galdera bat ekartzen du, ea nola eguneratuko ote diren soldatak enpresa desberdinetan. Eta ikusten ari gara behintzat, eta bi adibide badauzkagu, Bizkaian, eraikuntzaren sektorean, eta metalean Gipuzkoan, behintzat, hala eguneratuko direla, legia soldatak uneko 6 igoko direla. Honek erakusten du posible dela, soldatak uneko 6 igotzea. Non, ze sektoretan da posible edo, ze sektoretan ez da posible izango, espaldin bada behintzat? Bai, baina hori da ideia, zuk esan bezala, agerian uzten du posiblea dela. Aurreko astean, Zebek, Bizkaiko metaleko patronalak, justo kontrakoa esan zuen. Hori ez dela posible. Ez dute nahiko, baina posiblea da. Posiblea da, Gipuzkoako metaleko langileek igoera hori izango dutelako. Eta hori albiste hon bada. Eta hemen beti esaten du, hitzartuta dagoena bete behar da. Horretarako hitzartzen dira gauzak, ez? Eta hemen hitzarmen batzuk igoera hori jasotzen dute, guk beti Euskal Herrian eta elak beti defendatu duelako erreferentzia hemen dela iazko KPIa. Ez guk ez du egiten gero revisio bat eta prebisio bat eta alako gauza. Guk esaten du aurreko urteko KPIa hori izan baldin bada, hori da erreferentzia eta hori da erabili behar dena. Orduan, idei nagusia hemen hori da posiblea dela. Hemen arazoan on dago, erraxagoa dela hitzartuta dauden hitzarmen horietan, bete behar dutelako hitzartutakoa, hemen eztabaida izango da sinatzeke dauden gainontzeko hitzarmen hoitan. Eta aurre ikusten duguna da, demoraldi gatazka txua izango dela, hala behintzat... Zenbat hitzarmen berrikusi behar dira proportzioan? Inaundi batean, ez dazkate orokorran datu, baina gehienak. Erdi epaino gehiago behintzat? Bai, esate bateako, Bizkaiko metala, residentzia guztiak, komerzio guztiak, ostalaritza gehienak, bai, sektore gehienak dira, sinatzeke daudenak. Argia, orain, 6 igoera gertatu dela, horretik dagoeneko ezarria zegoelako marko bat, eta marko horrek behartzen zituelako enpresak edo sektoreak igotzera. Orain ze sektoretan ikusten duzu orduan zuk zailtasun handiagoa igoera hauetara iristeko? Bueno, esango nuke zailtasuna denetan. Zeren Zebekek esan duena da gutxi gora bera hemen mendik aurrera entzungo duguna. Musika orokorra hori izango da. Ez patronalak beti esaten duen bezala, soldatak igotzea arazo bat izaten da. Ez? Baina bestalde ikusten duguna da, enplegu tasari buruz ari garenean, kasi maksimo historikotan ari garela, berez aktibitatea badago, eta lana badago, hontan gero beste gauza da zenolako lana dagoen, baina egoera ekonomikoa ez dago aurreko krisian zegoen bezala, edo orain dela 2 urte bezala. Ez? Berez hori izango da musika orokorra, patronalak, diskurso klasikoa beti esan dutena. Ez? Eta guk horren kontraengo eta borrokatuko dugu, eta gure ustez, gure papera hortan, eta hori da sindikatuaren behintzat, elak egin duen autua, ez? Langileak antolatzea eta mobilizazioaren bitartez, eta greba behar denean greba erabili, horren bitartez lan baldintzak duindu, ez? Eta ordea, UGT eta komisionesek egite dutena da, elkarrizketa maioetan esertzea, ez? Horregatik pensatzen dugu hori iruzur badela, trampa badela, hobesan da, sindikatuentzako. Norbaitean elektibaren inkesta ezagutu dugu Eustatenarekin, ez da dozera bat, baina, marko orokorra da, 8,4ko langabezia tasa dagoela Euskal Autonomia Erkidegoan, Eustatek 9,9 esan zuen, baina gauzen kasuan 14.000 lanpostu sortu direla diote batzu ezein besteek, ez? Inkesta horretan, baina lagundu didazu, egoera ulertzen, zuk esaten duzun kontu bategatik, ez? Zerbait badagoelako, edo produktibitate txikiagoa dago, bat, edo lan ordu gutxiago egiten dira, ze enplegua 2008ko egoera krisi finanziaren aurretiko egoeran dago, egoera
honean, arrezkero ikusi ditugun beste hainbat konturi behintzat iratze baldin badiogu, baina barne produktu gordinen errekuperazioa aurten urtearen amaieran gertatuko da izurritea aurreko egoerara itzultzeko ere. Orduan, hor, bidatuak ez datoz bat, edo produktibitatea txikiagoa da, dolan ordu gutxiago egiten dira. Ez dakit, urte bukaeran gertatuko den eta non bukatuko den produktu gordina, baina guk dakiguna da, hori diot, eta hemen produktibitatea ari garenean, eta konparatzen ditugunean datuak Europarekiko, hemengo produktibitatea altuenetarikoa da. Eta berez, horrek esan nahi du, gaur egungo ekonomian aktibia dagoela, eta etekinak sortzen direla. Eta horregatik nik lotu nahi nuen berriz ere KPI-ren inguruko eztabaida horrekin. Gaur egun aktibidea sortzen baldin bada, etekinak sortzen dira. Eta hori da benetako eztabaida guretzako. Eta zailtasunetan dauden enpresekin zer? KPI-aren eguneratzaren, Guk beti negoziazio kolektiboan guk beti desberdindu dugu arazoa dauzkaten enpresak eta ez dauzkatenak. Eta guk badakigu ere bai akordioak egiten, enpresak zailtasunekin daudenean eta bestelako akordio batzuk egin behar direnean, baina arazoa objektiboa denean, ez marrazten denean beste egoera bat. Eta guk objektibizatzen dugunean egoera alakoa delako, guk ere horren parte gara, eta egite ditugun akordioak dira ere lanpostuak salbatzeko. Baina ze pasan zaigu herri honetan, bai, orain pandemiaren inguruan, arlo industrialean pasaitza eguna batez ere aeronautikaren inguruan, ez? Egoera konjunturalei emana izan zaiela konponbide strukturalak. Eta hemen PCB, Arnova, Lestis, alako enpresetan, Tubacex, Peran, ere bai, Tubacex enpresa oso potentea etekin asko izan dituna azkenengo urtetan, botana izan ditu, 129 langile, gaur egun lanean daude. Ez daude lanean lan erreforma batek konpondu digulako. Langile horiek organizatu dielako, greba batea joan dielako eta irabazi dutelako, eta bestela kalean egongo liateke. Orduan, hori da guretzako importantena, desberdintzea, ze enpresak dazkaten arazo objektiboak, eta objektibotasun hortan itzengo dugu, baina ez duguna ontzat emango dira bestelako egoerak, non errealitate hori ez da berbat. Lehen grebaren aukera ere aipatu didazu, osasungintzan lehen arretan ikusten ariaren protestak bentzatea aintzat hartuta, sektore hori grebatik gertu dago, esango zenuke? Guregatik balitz bai. Guk proposamen hori egin dugu eta abendutik gatoz idei horrekin. Oso larria da Osakidetzan pasatzen ari dena. Herri hontan Osakidetzarekin Eusko Jaurlaritzak egin duen propaganda guztia erori da. Egungo propagandak ja ezin du estali hor gertatzen ari dena. Eta hor arazo estrukturala da. Ez da arazo konjuntural bat. Pandemia pensatu behar dugu pasako dela. Ez dakitze bermeekin, baina pasako da, pensatu behar dugu behintzat. Eta Osakidetza dauzkan arazoek jarraituko dute. Ez dielako konpontzen ari. Eta hemen... Ez duzu uste onartzen ari direla, osasun kudeatzaileak edo gobernua bera, egiturazko aldaketak etorriko direla Osakidetzan? Guk ez dugu inondik inora hori ikusten, Iban? Ez dugu inondik inora hori ikusten. Eta gaur egun Osakidetzako profesionalek duten desesperazio puntu hori, hain zuzen ere horregatik da. Ez dutelako ikusten inongo reakziorik, inakzioan dagoelako Eusko Jaurlaritza, eta ez dutelako inongo norabiderik ikusten. Ze falta dira, pertsonak falta dira, zerbitzu horretan? Osakidetzan egin behar dena da, plantilla handitu. Ez dagoela non hartu. Egin behar dena handitu. Gero bestalde bai, 24.000 langile daude behin-behinekotasunen. Hori estabilizatu beharko da. Etorreko da Espainiako lege batera horretarako? Interino legea? Bai, hor badaude aukera batzuk, esploratu daitezkenak. Eta hirugarrena da duindu. Azkenengo datuak mediku elkarteak emate dituena da, Euskal Autonomia Erkidegoko medikuen artean 18% igo dela eskaera zertifikatu lortzeko atzerrira joateko lanera. Deskapitalizazioa? Ze pasatzen, ez dituztelako tratatzen ongi. Eta hemen ez da egon inongo planifikaziorik, ez da egon inongo inbertsiorik, baina ez da bitatu daude. Gaur egun egiten den inbertsioa barne produktu gordinerekiko da orain dela 10 urtekoa baino txikiago. Gutxiago inbertitzen da Osakidetzan orain dela 10 urte baino. Bestalde,
2022ko dagoen aurrekontuetan jasotzen den partida, iazkoa baino txikioa. Orduan, non dauka Eusko Jaurlaritzak lehentasunak? Non dute burua? Hori da, guk ulertzen ez duguna, eta ez duguna ulertzen da hemen mir adibidez. Hemen arazo bat dugu eskuduntzen aldetik, Espainiak erabakitzen du zenbat mir kopuru egiten den. Zergatik ez da jarri hori lehentasun politikoen artean? Hemengo alderdiak Madrilera joaten direan, zergatik ez dute hontaz hitz egiten? Zertaz hitz egiten da, abiadura handiko trenari buruz. Ia estazio bat jartzen denan, edo bestean, ez da, hori izan dira lehentasunak. Eta guretzako Jaurlaritzak esaten duenean, ez daude lehen arretako medikuak, ez daukagu estatuko zerrendan ere non bilatu, edo pediatrak, horrekin pasatozte hori? Ez gaude ados. Objektiboa izan daiteke espezialidade batzuetan. Baina lehen arretan profesional asko dago, Eta hemen arazoak izan ditugu batzuk ere telefono hartzeko. Ez dago lako, inor, telefono hartzeko. Edo sekulako hilerak daudelako. Egoera kaotikoa da, Osakidetzan. Horregatik atea zen jendea eta profesionalak. Eta oso horreta daude. Eta egoera oso kezkagarria da. Eta esate izut, guk ez dugu beste inongo erantzunik, eta gure ustez hemen estrategia da, pasako dira egunak eta gerokoak. Bukatzen joateko ere, lan istripu buruz ere hitz egin nahi nuke lakuntza jona, ze 5 hildako egon dira Euskal Herrian urtarrila hasi denetik, eta 28 egun besterik ez dauzka urtarrilan momentuz, eta 3 behintzat alturatik erorita gainera. Datu ateigarria den, ala ez, baina niri irakurketa moduan prebentzio neurriek erabat utz egiten dutela esaten diat, ez? Zuze irakurketa egiten duzu? Oso... Guretzako sindikatua garen enean hau izaten da daukagun punturik gogorrena. Galako gauzetaz ez zaituenan, edo ni aurre egin behar diogunean, hau da sindikagintzan bizi daiteken egoerarik latzena. Hildako hoien aurrean jarri behar dugunean. Eta behin eta berriz esaten ari gara baliabide nahikorik ere hemen ez dagoela. Lan osasunen egiten den inbertsioa ere, Europarekiko alderatzen baldin bada oso eskasa da hemen ere bai. Eta badago gauza guretzako klabe bat. Zen gero normalean ikusten baldin badea hildakoak diren horiek prekaritatea ditzen duguna oso agerikoa izaten da. Soldata bajuak, behin-behineko kontratuak eta alakoak eta segurtasun falta. Eta ikuskaritzaren lana hemen faltan botatzen dugu. Ikuskari nahikorik ez dago, eta enpresario batzuk zer dakite. Probabilidadea ikuskari batekin topo egiteko oso bajua dela. Oso gutxi delako. Eta gu Eusko Jaurlaritzakin egon garenean, eta pandemiaren hilabete latzenetan han eseri ginen krisi mai batean, eta lako proposamen bat egin genion Eusko Jaurlaritzari ez digute erantzuten. Baliabideak aurrekontuetatik joan behar dielako, eta hemen gauza batutan ez dute gastatu nahi. Eta guretzako lotxagarria da, dauzkagun leheno Osakidetzari buruz hitz egiten genuen, orain lan osasunari buruz. Eta nolabait ere pentsarazi nahi digute pasatzen zaiguna normala dela, baina hemen ematen dien hildakoen kopuruak ez dira Europan ematen direnak. Baliabide hau delako, eta hau serio hartzen delako, eta baliabideak delako, eta inbertsio daulako. Eta kasu honetan, ze pasa da Eusko Jaurlaritza eta aurrekontuekin? Eusko Jaurlaritza gauza bat esan du. Nik aurten dirua soberan dakat. Hori esan dute? Egin dute aurrekontu bat, eta esan dute, hemen remanente bat daukagu, eta utziko dugu diru bat gastatu gabe. Jakindare ze beharrak dauden. Guretzako ulergaitza da. Horren bai bukatzeko, galderen atala, zuri utziko dizuten galderana eta zuk utzi beharreko galderarena. Jokin Bildarratz izan zen gurean, asteazkenean izan zen, hezkuntza sailburua, eta laguntza jaunari utzi dion galdera, Bildarratz sailburuak. Azkeneko elkarrizketa amai sozialean aprobatu genduen lanbide heziketarekin batera langileentzat kompetentzi areagotzea eta baitare eragile sozialekin formazio bat eskaintzea eta areagotzea. Hori izan zen negoziazioen fruitua eta hori izan zen etorkizunari begira lanbide heziketak eskaini dezake, hezkuntza sailetik eskaini dezaken zerbitzu bat.
elak ez du parte hartzen elkarrizketa mai sozial horretan, ze alternatiba jarriko luke guk lortu dugun akordio horri? Bueno, oso bitxia egiten zait elkarrizketa sozialari buruz hitz egitea. Hola, beti esategolako ez dagoelako benetako akordiorik, eta begi biztan dago ere bai oso neurri eskasak direla horre planteatzen direna. Baina lanbide heziketari buruz hitz egiten dugunean, hemen bi arazo daude, eta guk alternatiba argia planteatu dugu. Hemen eskaintzaren aldetik, eta planteatzen diren modulo horietatik, eskaintzazta nahikoa. Ikasle batzuk geratzen dira ikasi gabe nahi dutena, jakinda ere, modulo batzutan eskaintza hori handiago dela. Eta gero bestaldere bai, egiten den eskaintza hori oso erralduna da. Euskaraz iaia ez dago modulorik, ez? Eta hor ere bermatu daitezke gauza, orduan berez hor dauka alternatiba argia, ez? Haunditu espezialitate horiek eta euskaldundu gaur egun euskaraz egiten ez dire modulo horiek. Bukatzeko etxeko lana zuretzat, Marian Elortzaguren Eusko Jaurlaritzaren kanpo harremanetarako idazkari nagusia astelenean, harentzako galdera bat laguntza jona. Hemen. Bueno, esango nuke kanpoko harremanetaz arduratzen zaren enean, eta jakinda ere eztabaide batzuk ere Europan ematen ari direla, jakin nahiko nuke ze iritzia duen gaur egun iparralde eta hegoaldeen muga hortan gertatzen ari denari buruz, jakinda ere persona batzuk hiltzen ari direla muga hori pasatu nahian, eta jakin nahiko hori zer dauden preste egiteko horren inguruan. Balaxe galdetuko dugu Marian Elortzari, hori astelenean izango da. Bitartean, Mitxel Akuntza, zuek igandean daukazue hitzordua manifestazioetan, eta hala begira ere egun da Euskal Telebista jakina, antze gertatuko kontatzeko. Estimatu da Euskal Telebistara etorri izana, besteat arte. Eskerrik asko. 10:04 Jaun Andreok etortzeko, segundu gutxiren buruan izango da, hori eta intzuzen ere, hori da, hitzordu nagusia sindikalgintzari, lan erreformaren azken egunotako negoziazio eta balizko konbalidazio horri dagokiona, ez? Igandean eta eguerdian Iruña, Bilbon, Gasteizen zein Donostian ere, esan digu laguntza jaunak ere, Galizia eta Kataluniako beste hainbat hiritan ere, izango direla mobilizazioak, manifestazioak, eta begira egongo gara noski, konbalidazio hori otsailaren 3an gertatuko ote den ala ez oraindik ez dakigun honetan. Egunak aurrera egiten du, egunen Euskadik ere bai, eta mailan kontu gehiago izango ditugu tartean, Nerea, atzerritik datozen adin txikiko hoiei buruzkoak, gurasorik gabe datozen adin txikiko hoiei buruzkoak. Ba, Iban, gaiari helduko diogu, hain zuzen, Enrique Maiak Iruñako alkateak egindako adierazpen horiek Nafarroko parlamentura bertara ere iritsi zirelako atzo, eta eztabaida bizia izan zelako, goratuko dugu Maia jaunak esan zuela, egiten diren delitu gehienak ez dituztela bertakoek egiten. Honek zalaparta handia eragin zuen, polemika handia eragin dute hitzok, eta ostean ere ñabardurak egin ditu Maia jaunak, baina bere hitzak berresteko, azken finean, esan zuen ostean, segurtasun falta handitzen ari dela eta indarrez egiten diren delituetako batzuen atzean, adin txikikoak, lagundu gabeko adin txikikoak daudela, oposizio guztian oski aurka agertu zitzaion, adierazpen horiek xenofoboak direla, gaitzetsi zioten, eta bideo batean bildu ditugu atzo Nafarroko parlamentuan entzundakoak.